oso amaia naiz eta lasai ikasten dut. Gure eskola oso handia da. Eta 0 eta 16 urte bitarteko umeak daude. Txikitan oso ondo pasatzen dugu. Gaur 11:00koan fruta jan dugu. Bihar ziko izango dugu. Ez dakizu zein dibertigarria da pareta botatzea. Eta konturatu gabe eleatzera iritsi naiz. Lagunak, bizikidetza, robotika, esnapetak. Magia la zientzia proiektua egin genuen. Zenbat ikasi genuen esperimentuak egiten. Ia astu egiten zait, 5 urtekoekin batera larunbatak ere eskolan pasatzen ditugu. Ez ditugu etxeko lanak egiten, jolastu, abestu, dantzatu, sukaldatu, filma bat ikusi. Eta giro euskaldunean oso ondo pasatzen dugu. Eta orain, DBH-en nago. Asko ikasteaz gain, emozioak, lagun arteko harremanak, eta ekintza berezi asko egiten ditugu. Eta orain, nire etorkizunerako prest nagoela badakit. Nik handitan zoriontsua izan nahi dut. Eta zuk?